Kanpotik zein barrutik ikusita, harrigarria da benetan, Lekeitioko Andra Mariaren zeruratzea basilika. Urrez jantzietako erretaula eta antiguako amaren irudia dira han nagusi, baina hala ere? Askori deituten dut atentzioa, hemen dauzan irudi batzuk. Zaleke, gozau eitzen dugula sufrimentuan. Samina eta mina adierazten dute irudiek. Santuen bizia adierazten dute, martirioa normalean. Erdi Aroan zinemarik existitzen etzenez, eskulturek erabiltzen zituzten analfabetoei santuen heriotza erakusteko. Lekeition behintzat, San Esteban, San Lorenzo edo San Antolini buruz hitz egiten digute irudiok, eta gu ere, jende arrunta eskala libratzen kastiguetatik. Torturatuta eta burua moztuta, horrela esil ziren martiri gehienak. Lasai hil zitezkeen, Kristo zuten, jainkoaren seme eta salbatzaile. Marmola lantzen duten artistak gutxi dira egun, baina kalean ez da falta artiranak apurtzen dituenik. Jesu Kristoren aurpegian nabaria da, ereilitako martiri guztiengatik sentitzen duen tristura.